Arratsaldeon. Bueno, dakizuenez, urtien baten, etxen damen eskolatan ekainien. Osoko bilkura, Gernika Lumo, Lumo eta Gernike bat direlako. Bueno, gai ordena dano deko zue, eta hasiera mongotzako osoko bilkura oneri, batzu die kontu emotie, beste batzu die erabakiak hartzi. Zin, gora. 2020ko ekainaren 15ean izandako batzarrei dagokionak eta onartzea. Zeo zer esateko? Hau bat esan dago. Jose Ramon Bilbao Katala jaunaren zinegotziaren kargu hartzea. Lote berbait. Men kargu hartzeko zein egite... Bai, nik legeak behartuta dana beteko. Aldot, zeu zer esan? Bai. Ba, eskerrik asko. Bueno, entzuten da, ez da ezerrin behar, ez da. Bueno, lehenengo eta behin barkamena eskatu, aurreko osoko bilkuranen nintzen egon, laneko kontu dizela eta kanpoan egon nintzen, baina baton batek areto honetan edo kanpoan pentsa badeu arrazoi arraro baten gaitik izen dela, ez dela izen guretako ausentziz daren hori argi geratzea. Bigarrenez, zorizionak emon, Jose Mari Gorroño alkateari, hauteskundiek irabazi dozu eta zeu hori dagokizue 4 urteko gobernue. Esan zentzu honetan, 27 bertan, maiatzaren 27 bertan, telefonoz deitu nabela alkatetzara, zorizionak telefonoz emoteko, baina zoritxarrez ez da egon aukerarik berbaiteko, gaur elkar gurutzatu dugu eta hortxe emon aldizan dutzu da zorizionak. Eta horretaz batera, esan be bai, zorizionak ez dutezela emoten mozino berezi bategaz, emoten dutez, kordialidadeak badeko zela minimo batzuk, badeko zelako, eta respetu politikoak minimo batzuk deko zelako, eta harreman normalizatu horretan, edo horren bile, horixe da zorionak emotearen arrazoi nagusize. Eta dinote, harreman normalizatuek, gure asmoa da, oingo hauteskundien ostien aldatu direz ordezkaritza proportzioak areto honetan, euneko 40 garagu, euneko 60 sari ezeuek, eta nik uste dut argi geratzen dela badauela elkar ulertzeko eta elkar lanien aritzeko behar izena. Gu preskauz horretarako, gu preskauz edozein gaiari buruz zuekaz berbaiteko, eta eztabaidetan galtzaile izeteko bebai. Eta horren adibidea da bebai, pasadan hastien, pasadan barikuen, bai Jose Mari Gorroñori eta bai Maria Uriberi, e-mail bana, e-mail bardine, baina e-mailez eskatu neutzuen gaurko osoko bilkura honetan tratatuko dizen gaizen inguruen berbaiteko eta adostasune topatzeko batzarra edo bilera. Ulertzen dugulako, askoz be eraikitzaileagoa dela mai baten inguruen jesarri eta tentzio honetatik kanpo berbaite adostasunera heltzeko edo ez heltzeko. Eta atzo euki gendun aukera Mariagaz batzeko, zoritxarrez alkategaz batzi ez da posible izen, eta hor guk osoko bilkura honetara eroango edo ekarriko gendu zen proposamenak eta gobernuak ekarriko dabezanak kontrastatu ahal izan gendu zen, eta honena izen da betiko moduen tonua, nahiz eta guk eskatutako gauzak egin nahi ez esan. Holandi ez gauzak nik esan utzon Mariari batzar horretan guk jarraituko dugu eskatzen, pentsatzen duguna guri dagokiguna eta eskubide osoa dauko gobernuen dagoena bere eskumena danien kontrakoa pentsatzea. Eta honegaz, gure dut esan, gu prest gauzela
herriaren alde dan einean elkarlanien aritzeko. Eta beste adibide bat da, gaurko osoko bilkura honetara ekarri diren azkenengo bi puntuek. Azkenengo bi puntu horrek berez eskatzen dabe, aurreko osoko bilkura, ohiko osoko bilkuratan tratatzie eta osoko bilkurara ekartzeko be eskatzen dabe aurreko batzorde informatiboetan onespena lortzie. Gauzen momentuan, onino batzorde informatiboak eratu baritauz, eta guk ulertu gendun, erantzunkizun politiko gaitik, naiz eta batzordek eratu barik tauzen, behar izan ikusite, bai, onartzen gendule, egin diren bilera horretan parte hartzie, hori horrela izan daiken. Hau da, puntuek aurko gai ordenien agertu daitezen. Eta hori bada, geure borondate onaren keinu bat. Eta espero dugu, beste aldetik bebai, borondate onaren keinuren bat egotie. Legislatura luzie da, ez dugu uste momentua dela haserre eta elkarreri trastuak botatzen hasteko momentue, eta hori bakarrik gure naben esan. Eta orduan, badauz puntu batzuk, nun agian desadostasunak euki aldogu zen, badau puntu bat, zehazki, nun guk geure Euskal Autonomi Erkidegoko udal legeak emoten dauzkun liberatue izeteko pertsonaren soldataren ingeruan guk gure dugu kopurua esartzie gure dagokigule uste dugu, alkateari eta beste zinegotzieri eurena pentsatzie egokitzen jagon moduen. Eta geure jarrera osoko bilkura honetan, eta seguramente hurrengo hilabetetan, hasiera ona euki daizen, importante izango litzateke elkarrekiko errespeto minimori erakustia. Eta horregaz gure dut esan, gure jarrera puntuen boskaketan eta osteko jarreran bebai, horren arabera izango dela. Bueno, neki esan gure dut, ez erantzun moduen, Nik udaletxe honetan ibilbide luze bat dekot, zinegotzi moduen lehenengo eta 12 urteak, aboko 12 urteak alkate modu. Eta nire harremanak orokorrien talde politiko guztietako ordezkarizekaz onak izen dire. Zeudelatze baten bazauz eta herrizentzako aportazioak itzen badazauz, harreman hona bidire, ustantzien ez du merezidu. Horretxik nire talanti edo nire izera hori da, harreman honak zuekaz, lehenko nire taldekideakaz eta zuekaz izetie. Baina, bai izan bidotze, izan barik enau ondo. Akaboko hilietan, egon dire prentzan eta ostantzien berba potoloak, berba motzak, nik hartu dutaz insulto moduen gauze batzuk, eta nik zanot horrek berbak aldaketa publiko bat bideuela. Eno azaten zeintzuk buruz dakitzez. Eta nik ez dut uste, punto de inflexión y aquí no pasó nada. Punto de inflexión derivada de segunda cero. De cóncava a convexa o de convexa a cóncava. Ez, harreman normalak personan hartzien hori da ederrena. Da hori izeteko bida, nik zuekaz errespetua edo danakaz eta zuen igaz. Eta hor egon dire berba motzak, berba potoloak eta nik insulto moduan hartun dutaz. Horre petzado nik retifikazioak bideuela. Nik enbadot berba motzik inogatxik esan, eskatu zenik retifikeko dut. Baina nire kontra esan dire, eta ez dut uste horrek geusek inori izan bizatu zenik. Bakarrik hori zen. Da nien dagoela prest eskuel ustetzeko darreman onak bitzeko. Zuekaz eta danakaz. Da herritxarrakaz, por supuesto, zerin ordezkarizenaz. Abik eskatzen dut, elkarrezentarako jarrera hori, eta zurien, eskarriko gara eta ingo dugu gara. Eta gure dozun gazetaz, ingo dugu gara. Correcto.
eta benetan espero bai, eta horre berba potoloak edo motzak izen direna publikoan izen badire, publikoan, bai, esan, zenik izan badu zeu zer motz inogaitzik, esan diztela, da nik retifikazioango publikoki izan badu. Da beste batzu nik eskatzen zatzie, edo eskatzen dut, deusera gine. benetan jarri beharko gara, eta rinaketa dozeko, zeitzen izen berba horrek eta... Parkatu. Bueno, beste puntua. Bai, hurrengo puntua. Udal batza zenbatero bildu behar da ezartzea. Proposamena da. Udal batza osoa hilero bilduko dela hilabeteko azkeneko asteazkenetan arratsaldez, apirila, abuztu eta abendua izan ezik. Horiek baliogabeko hileak izango baitira. Hala ere, udal batza osoak gaien arabera, behar beste oizkapoko bilera egingo ditu. Hori da proposamena. Bueno, hemen esan proposamena, legek dino hileberi behin etxeko. Oinarte betien dugu hilien, baina hile batzutan guztein dugu, gairik ez talako egon. Eta batek esaten izen dugu, honek, horre berbak, politikan izaten dire. Honek kontroloti ez dugu gure, eta horre geuzek, ez da izen horre gaitxe. Esatu badrago aprilien ez daen gairik ez talako egon. Eta legislaturan zier, izango zan 4 edo 5 bider paseko zan hori, ez da izen bider, holokan bat. Baina gure borondati da, guri kontrolak geu kontrolaten gara, geuzek ondoitzen edo aleinen dugu, oinarteko moduen. Eta datuak, transparentzi guztiegaz emotie. Baina, esan dugu, horrek irudile betiek, agostukoa betizten da dana, gehi jenterik izena oporretan egoten da, horregaitzik, eta gara aprilien egoten da, ez hori bombaketaren urteurrena eta hor kanpoko jentie eta geuzek, esan du, ondok uste maduzue, dano, hori proposamen haitxe, eta abenduen barnien bastan da, ze horretan da, jente asko, oporretan, gabon bueltan, oin, hori aldatu behar bada, ni prez nau, beste erabateran behar bada, bai. Beste proposamen badau, eta dano gadozten badugu, prez gauz. Zutik gutuko. Logikoa iruditzen jat, eta oso logikoa da, ez apirilen eta ez abuztuen eta ez abenduen osoko bilkurarik egotia, eta horretan ados gauze proposamenagaz. Bai eskatuko geunke, ahalik eta alden neurri zen, betetzie proposamen hori, ze ez da kontroletzi edo ez kontrolatzi, da batzuetan oposizioak badekoz gaizek, mozinoak aurkezteko aukera deko zelako, edo proposamenak egiteko bebai. Orduan, gairik ez dauela esan aurretik baditu eta galdetu, ia oposizioak gairik daukon. Eta holan egiten badugu, eta jarraitzen dut lehenengo puntuan esan dutenagaz, holan egiten badugu, erreza izango da, ekiditie urrengo osoko bilkuran oposizioak kritika bat egitea, zaitik ez dan egon, edo zaitik egondan, edo zaitik ez ohikoa dan. Aurretik abizeta badago. Eta guk aukera badaikogu esateko, bai egizue mesedez osoko bilkura, segudekogu mozino bat aurkezteko danadadakoaren inguruen, eta guri eskubidea da hori. Eta horretik edo betetzen da, gaur onartuko duguna, erderaz esaten dauen moduen, arrajatabla, eta dano jakingo dugu azkenengo egoestenetan eukiko dugula osoko bilkura 3 hilabete horreken dute, edo ostantzien jartzen dugu praktikan, jartzen dugu martxan elkarrizketa sistema bat, nun aurretik deitzen da, ez dut behitu, gobernuak ez deko gairik, zueko adaiko zuez, bai, ez da hitzen eta ez da bazetan ezer. Baina proposamenagaz, ados eta alde bozkatuko dugu. Bueno, behitxuten badozue, nire aurretik, nik 12 urte honetan, 3 legislatura, hilaro itzen da osoko bilkura, hor zen 4 edo 5 izen ezik, gaizek ez direlako egon. Baina gure aurretik, izan zen, kasu berdine gaitxik, hileberi behin. Ze gaitxik, gaizek ez zirelako egoten, eta gero, hilebigarrenien, orden danak sartzen ziren. Prisasko bat espadau, da orduen ez oikoa ez eitzeko. Kasu honetan, hone die, oikoak eta ez oikoa pengo dire bidienak.
Bozkatu egin behar da proposamena, orduen aldekoak aho batez onartzen da. Laugarren puntua da batzorde informatzaileen eraketa eta konposizioa. Proposamena da honako batzorde informatzaile hauek sortzea. Gizarte ekintza, zerbitzu eta ingurumeneko batzorde informatzailea, hirigintza obrak eta industriagunea, langileria, ogasun eta kontuen, ondare eta barne araubideko batzorde informatzailea, kultura, euskera eta hezkuntza, eta seigarrena toki garapena, merkataritza eta turismoa. Aipatutako batzordeak eratzeko honako irizpide hauek hartuko dira kontuan. Proportzionaltasun printzipioari jarraiki, batzorde bakoitza EANV, EAJPNV kolegioaren kide batek, EAT eta EH Bilduko beste batek osatuko dute, boto sistema astatua aplikatuz. Dena den, batzorde informatzaileetako bileretara udalkide ez den beste edonor bertaratu daiteke, beti ere batzorde buruak eskatzen badio bere jarduera edo aginpideak hartzen duen eremuko gaietaz aritzeko. Talde bakoitzeko zinegotzia zein batzordeko kide izango den aditzera emateko, talde bakoitzeko bozeramaileak jakinaraziko dio alkateari idatzi bidez eta haren berri udalbatza osoari emango zaio. Esan behar bestalde, kide bakoitzeko ordezko bat izenda daiteke. Hori da proposamena. Buskatu enbida hori? Hau da bai. Proposamen honen aldekoa, hau bat ez onartzen da. Udalaz gaindiko kide anitzeko organoen ordezkarien izendapena. Udalez gaindiko organismoak arautzen dituzten estatutuak ikusita alkate udalburu honek organismo horiekiko proposatu egiten du kontuan hartzea ondorengoa. Busturialdeko gizarte zerbitzuen elkargoan Ana Ormaetxe Ugalde, Leire Bidaguren Pujana, beste kide bat faltako litzateke, gobernu taldekoa, eta gero EH Bildu talde politikoko ordezkari bat, taldearen bozeramaileak jakinaraziko diolariko alkate udalburari nor izango den zehazki. Idatziz ez dugu, paseo. Bueno, idatzi izango litzateke formalismoa. Ja paseta dugu guzela. Bai, egiten. Bai, zenik buruz ez da egiten. Nik bai, mankomunidadekoa Leire. Leire. Leire González. Leire González. Zure emailean, ez da? Bai. Busturialdeko uren partzuergoan, Iñaki Gorron Etxebarrieta, Maria Uribe Gerendien eta Inigo Maguna Autotxea Agerre. Gernika Lumoko hirugarren adineko zentrorako Irati Martínez, Agirrezabala, Leire Bidaguren Pujana eta EH Bildu talde politiko ordezkari bat, Julen Martínez. Julen Martínez ez, Julen. Julen Julen Martínez apego landan garaikoa. Julen Madariaga. Julen Lekona ez? Ez, Madariaga. Lekona ez dut ezautzen Martínez lehengo legislatura bateko sinatzen zekan. Bakearen museorako Jose Mari Gorron Etxebarrieta, Maria Uribe Gerendien eta Iñaki Gorron Etxebarrieta.
Urremendi elkarterako Alberto Azueta. Gernika Lumoko Institutua Inigo Magunagoikoetxea Agerre. Allende Salazar Eskola Publikoa Inigo Magunagoikoetxea Agerre. Barrutia ikastetxe publikoa Jon Lejarraren Beita. Helduen heziketa iraunkorrerako Iñaki Gorroño Etxebarrieta. Hori da proposamena. Bueno, gu puntu honetan abstenitu ingo gara, eta azaldu gure zaitik, batzo Maria zegoen ginen batzartute eta idatziz eskatu naben, guk gure geunke bai Busturialdeko Urpartzorgoan eta bai Bakearen Museoan gure taldeko kide bat egotea. Eta hori ez da atzoko elkarrizketan onartu, arrazoi politikoak medio, beste dana kontuten hartute, ez dugu kontra boskatuko, baina bai abstenitu ingo gara, horrexeak. Seigarren puntura pasako gara. Bosketa ez den behar? Boskatu behar. Beroa da, beroa. Bai. Zuia esan duzue, Proposamenaren aldekoak kontrakoak abstentzioak Pedro Cochis, Seigarrena, alkateak egindako lagapenei eta ondorengo izendapenei buruz hartutako erabakienari eman. Alkate ordeena, tokiko gobernu batzarreko kideena, batzorde informatzaileen eta erakunde autonomoen presidentea. Bueno, ez da gitu ikusi duzu zen, edo... Esan? Bai, esan otaz. Gernika Lumoko udaleko tokiko gobernu batzarkide hauek izendatu ditu alkateak. Maria Uribe Gerendiain, Iñaki Gorroño Etxebarrieta, Alberto Azueta Gandarias, Ana Ormaitzi Ugalde eta Jokin Garatea Garrikagoiti. Alkate orden izendapena, lehenengo alkate orde Maria Uribe Gerendiain, bigarrena Iñaki Gorroño Etxebarrieta, hirugarren alkate ordea Alberto Azueta, laugarren alkate ordea Ana Ormaetxe eta bosgarrena Jokin Garatea. Erakunde autonomoen presidentea. Gernika Lumoko udalaren kirol patronatua Jon Lejarraga Enbeita. Gernika Lumoko kulturetxea Jokin Garatea. Lanbide ekimenetarako zentrorako Jon Lejarraga Enbeita. Eta Aita Luis Villasante Euskaltegia Inigo Magunagoikoetxea Agerre. Udaleko arlo ezberdinen zinegotzi arduradunen izendapena. Iñaki Gorroño Etxebarrieta, Eriak eta Azoken arloko zinegotzi arduraduna. Leire Miraguren Pujana, Gazteri arloko zinegotzi arduraduna. Iñaki Gorroño Etxebarrieta, Hezkuntza arloko zinegotzi arduraduna. Iñaki Gorroño Etxebarrieta jauna izendatzea Lumoko ordezkari moduen. Inigo Magunagoikoetxea Agerre izendatzea Euskara arloko zinegotzi arduraduna. Jokin Garatea Garrikagoitia jaien eta herri kirolen arloko zinegotzi arduraduna. Maria Uribe Gerendiain Andrea izendatzea ingurumen arloko zinegotzi arduraduna. Ana Ormaetxe Ugalde Andrea izendatzea langileria arloko zinegotzi arduraduna. Maria Uribe Gerendiain Andrea izendatzea kirola arloko zinegotzi arduraduna. Eta azkenik, Irati Martin eta Gerrekabala Andrea izendatzea berdintasun eta parte hartze arloko zinegotzi arduraduna. Batzorde informatzaileen presidenten izendapena. Gizarte ekintza batzordea Ana Ormaetxe Ugalde. Hirigintza obrak eta industriagunea Alberto Azueta Gandarias. Langileria, ogasun eta kontuen ondare eta barne araubideko batzordea Iñaki Gorroño Etxebarrieta.
Zerbitzuak eta ingurumeneko batzordea Mari Uribe Gerendiain. Kultura, euskera eta hezkuntzako batzordea Jokin Garatea Garritagoitia. Toki garapena, merkataritza eta turismo batzordea Inigo Magunabukoetxea Agertu. Zazpigarren puntuan, 2019 urterako alkatearen eta udal gobernuko zinegotzien jardun karguak onartzea eta haien soldata esartzea. Hala badagoki. Proposamena da, alkate udalburu kargua jardun bakarrean bete daiten onartzea. Erabaki honek indar hartuko dau aipatutako karguaren jarraitzeko. Bigarrena, ogasun eta kontuen ondare eta barne araubiderako zinegotzi kargua jardun bakarrean bete daiten onartzea. Erabaki honek indar hartuko du 2019ko ekainaren 28-tik. Hirugarrena, kultura, euskera eta hezkuntzako zinegotzi kargua 150ko jardun partzialean bete daiten onartzea. Erabaki honek indar hartuko dau gaurko egunez. Hirigintza, obrak eta industria guneko zinegotzi kargua 150ko jardun partzialean bete daiten onartzea. Erabaki honek indar hartuko dau gaurko egunez. Bosgarrena, honako soldata hau aitortzea alkate udalburuari kargu honen jabetzetik indar hartuko dauela. Alkatearen soldata 71.189,80 euro. 14 alditan ordainduko zaizkionak. Honako soldata eguneratzea Eusko Jaurlaritzako dagozkien karguen soldaten eguneratzearen arabera egingo. Honako soldata hau aitortzea ogasun eta kontuen ondare eta barne araubiderako zinegotzi kargurako 2019ko ekainaren 28-tik indar hartuko dauela. Ogasun eta kontuen ondare eta barne araubiderako zinegotzi kargurako soldata 65.994,16,24 euro. 14 alditan ordainduko zaizkiona. Honako soldata eguneratzea Eusko Jaurlaritzako dagozkien karguen soldaten eguneratzearen arabera egingo. Gero, kultura, euskara eta hezkuntza zinegotzi kargurako soldata 32.978,12 euro. 14 alditan ordainduko zaizkiona. Hau be, soldata Eusko Jaurlaritzako dagozkien karguen soldaten eguneratzearen arabera egingo da. Eta hirigintza, obrak eta industria guneko zinegotzi kargurako soldata 32.978,12 euro. 14 alditan ordainduko zaizkiona. Eusko Jaurlaritzako dagozkien karguen soldaten eguneratzearen arabera egingo da. 9. Gizarte segurantzako lurralde diruzaintzari eskatu, ogasun eta kontuen ondare eta barne araubiderako zinegotzi, kultura, euskara eta hezkuntza zinegotzi eta zerbitzu eta kultura, euskara eta hezkuntza zinegotzi karguen alta eta afiliazioa. Udalak bere gain hartuko ditularik enpresen parteko kuota ordaintzea. 10. Erabaki honen berri interesatuei eta diru artekaritzari eman. Beraien ezagutza eta aldorioetarako eta Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu. Hori da proposamena. Jon, argitzearren, esan brutuak ala netoa diren. Brutuak. Brutuak diren. Hortik datoz, retentzioak, IRPF-a eta gizarte segurantzako. Bengo, berba. Bueno, apur bat futurologia egin behar dut, sentitzen dut, baina futurologia apur bat egin behar dut. Bueno, lehenengo atzera begira jarriko naz, gero futurologia egin dut. Orain arte, eta momentu honetan be, gure ikuspuntu eta gure iritzize bardine da, gu pentsatzen dugu, alkate izatiak merezi dauela soldata duin bat, ardura handize dela eta merezi dauela soldata duine.
Guk uste dugu, orain proposatu diren soldata horrek duin baino apur bat gehiago dizela, eta eskatuko dunke bajatzi. Eta hori izan da gure postura historian zier, ni zinegotzi izan zen 8 urte honetan. Eta hainbat alditan kontrako botoa eman dugu puntu honetan. Eta hori datorre futurologia gure asmoa, puntu honetan abstentzioa jotzera zen, upentzatzen dugu, esan dugun moduen, soldatak larraltu dizela, baina horrek ez dukentzen, majoria eukile, atara ingo dela zuek ordu zuen soldata. Baina, karo, urrengo puntu baten, eta ez dakit zergaitik urrengo puntu baten, eta ez puntu bardineen, dator, lehen esan dute moduen, Euskal Udal legeak aitortzen dauzkun pertsona liberatuaren aitorpena eta soldata. Eta espedientie begiratu dugunien ikusi dugu badauela diferentzia handi bat, ez dakio zaitik, gobernu taldeko eta gure zinegotziaren artien. Eta guk, betiko moduen, aurreko legegintzaldian egin du moduen, gure proposamena egin dugu. Gure proposamena eudelek baimentzen dauen gobernu taldeko zinegotziaren soldatarik bajuenaren 90% baino bajuagoa da proposatzen dugune. Baina honek erpin bidekoz edo aurpegi bidekoz. Alde batetik, soldata zenbatekoa dan, eta bestetik, guretzat importantiagoa dana, eta hasieran esan dute zen gauzekaz lotuta dauena, gugaz kontau barik, ipini dala, gure zinegotziarentzat izango dan soldatu. Eta hori guretzako inadmisiblia da. Zekeuze bata, eztabaidatzie bakoitzaren soldata zenbatekoa izan behar dan, beste gauza bata ados egotia edo ez egotie, eta horren arabera botoa emotie, eta beste gauza bata, inungo elkarrizketarik gabe, inungo komunikazio hori bari, alkateak erabakitzea zenbatekoa izan behar dauen, gure taldeko zinegotzi liberatuaren soldata. Eta orduan futurologia nahi dut egin, eta nahi du jakin, zein dan gero bozkatuko dugun proposamena, urrengo puntuan. Geure proposamena edo gaur goizen ikusi dugun proposamena. Zerinok horrek ondoriak ukiko deuz, horrek markatuko dauen, esan dauen moduen, bai osoko bilkura honetan eta bai ostean ukiko dugun jarrera. Eta ukiko dugun jarrera izango da, segun eta zein dan, azkenengo 2 puntuetan aldeko botoa emotie, ados gauzelako esaten danagaz, edo bintzet nahi dugulako lehenbailen konpontzie, zabalita zen hauzi luze bi horrek, baina hor dauen proposamena ez bada geurie eta inposatutako proposamena baldin bada, naiz eta konteniduek asadoz egon kontraboskatuko dugu. Eta kontraboskatuko dugu, gordeko dugulako guretzako osoko bilkura honen legezkotasunaren izaera. Bai deialdian egon direnak atzengatik, baita be, puntu horrek ona ekartzeko egin diren gauza bereziengatik. Ez da mehatxu bat, baina da jarrera aldaketa bat. Gu jarrera honegaz etorri gara osoko bilkura honetara, jarrera honegaz gure dugu urten, denbora dago aserratzeko eta elkarri trastuak botatzeko, baina ez teko zentzurik, ez politikorik, ez elangorik, inposatzie oposizioko taldearen soldata zenbateko izango dan, geugaz aurretik berbarikin barik. Atzo Mariagaz egin gendun bilera horretan, berabe horrea zadoz eguala iruditu jatan, transmititu eustela. Baina badinot, geure proposamena bozkatzen baldin badugu, abstenituko gara puntu honetan, alde bozkatuko dugu urrengo puntu danetan. Gure proposamena ez bada hor karpetan dauena, eta bada negoziatu barik eta elkarreaz berbarin bako proposamen bat, orduan gure jarrera aldatuko da, bai gaurko osoko bilkuran, baita
Hostia, Bueno. Nik gauzek batzuk argitxu gure dotaz. Zer onda gauze bat esan duzune. Zure jarrera edo zure plantamenture 8 urtetan udaletzien berdina izen dela. Bueno, nire lehenengo esangot, igez ekainen 25 berton osoko bilkura hau izen, igez ez oin 4 urte. Eta gaur, 28 ekainak, legislatura pasesa, legislatura barri baten dauz gai berdinak. Bueno, yo quiero decir que la propuesta de este punto, de las dedicaciones del gobierno municipal, están acordes con la ley, basadas en el decreto foral que las regula. Y son iguales que en pueblos similares, como puede ser Amorebieta, Munguía, etc. Bueno, yo no voy a poner ningún adjetivo de ningún tipo, pero voy a exponer lo que bien conozco al respecto de esto durante los últimos 12 años. Primero, la legislatura 2007-2011. Estáis en el gobierno conmigo y tenéis gente liberada, gente a sueldo. ¿Cuánto cobra? Aquí está el documento. El máximo que marca la ley, legal, el máximo que marca la ley, sin bajarse ni un céntimo, ni un centavo. Documento número 1, oficial. Segundo, siguiente legislatura, 2011-2015. Soy yo alcalde, estáis gobernando con nosotros, en la cual estás tú también. Sí, antes no estaba. No, en esa estás también. Y los concejales o concejalas que están liberadas cobran el tope máximo que marca la ley. Documento número 2. Tercero, legislatura 2015-2019. El pleno en los Osoko Bilkura es aquí mismo. Perdéis las elecciones y pasáis a la oposición. Ya cambia. Los 2 legislaturas anteriores cobramos al 100%. Bueno, 100%. Cobramos al máximo nivel que marca la ley. Pero cambia, y si miramos el acta, en la página 18, señala que nosotros proponemos, decíais, que el sueldo del alcalde y de los concejales con dedicación sea 50.000 euros brutos. Pero meses más tarde planteáis que queréis cobrar sueldo. Lo aprobáis vosotros porque nosotros nos abstenemos. Y curiosamente, al gobierno municipal, alcalde incluido, le ponéis 50.000 brutos y aprobáis un sueldo para vosotros de 51.049,04 euros. ¿Es así? Bueno, documento número 4. Bueno, pues yo quiero decir que nosotros tenemos una trayectoria, pero la vuestra, de estar en el gobierno a estar en la oposición, cambió. Y el punto siguiente lo tratamos después, que hay una trayectoria que yo conozco. Primera legislatura que soy yo alcalde, en ese gobierno hay concejales vuestros, cobran el máximo. Segunda legislatura, siendo alcalde y gobernando conmigo, también cobran al máximo. Ya en la tercera,
como estamos en la oposición, al alcalde hay que bajarle, a los concejales hay que bajarles. Pasó eso. Pero, curiosamente, dicen, queremos liberar a uno, liberarlos con vuestros votos, y le ponéis más sueldo del que pedíais para el alcalde. Eso es lo que ha pasado. Y ese es el documento que hay, oficial. Bueno, pues dicho esto, vamos a votar. No, voy a hablar. Ah, sí, por supuesto. Claro que voy a hablar. Ya lo he dicho también en algún otro pleno. Cuando me recibías en la alcaldía, cuando estábamos en el gobierno los dos y me recibías en la alcaldía, yo bajo más de una vez, bastantes veces más que una, a sentarme delante de ti en tu escritorio, en tu despacho, y a decirte, yo creo, José Mari, que tendrías que bajarte el sueldo. ¿Vas a decir que no es verdad? Con la izquierda voy a hacer. A Chiarén. ¿Vas a decirme que es mentira? Mentira. No es cierto. No es cierto. Vale. Y bien, entonces ahora me voy a inventar tu respuesta, ¿vale? Y en varias de esas ocasiones me decías que no, que tú eras una persona con una responsabilidad grande y que necesitabas tener el sueldo que tenías. Y yo te insistía, yo creo que Bildu en ese caso tiene que dar ejemplo y tenemos que bajar el sueldo. En aquel momento yo no tenía la impronta que tengo ahora en mi grupo y probablemente no me correspondía a mí decidir esas cosas, pero yo bajaba a hablar contigo. Si quieres llamarme mentiroso por esto, me puedes llamar, no pasa nada. Y entonces tú me dijiste que tú eras independentista, pero que no eras comunista y que entonces creías en que tenía que haber esa diferencia de sueldo. Si alguien de esta sala se cree que yo me estoy inventando esto, si alguien de verdad cree que yo me puedo inventar esto, en fin. Bien, pues esa era tu actitud entonces y esa era la mía. Yo solo quiero defender la mía. Pero yo no he preguntado por tu sueldo, he dicho, y si es una rectificación, que sea de sabio rectificar, pero yo lo que he dicho es que si hemos votado en contra en su momento y hemos hecho propuestas para bajar el sueldo del alcalde en su momento, hoy no las íbamos a hacer y que nos íbamos a abstener. Eso es lo que he dicho. Y he dicho que eso y mi actitud con respecto a los siguientes puntos y con respecto a lo que va a pasar después de este pleno municipal que tenemos hoy aquí en Lumo, iba a depender de lo que pase en el siguiente punto. Y yo te he preguntado por lo que va a pasar en el siguiente punto, no por lo que va a pasar con este punto. Y reitero mi pregunta. Si quieres me contestas y si no quieres no me contestas. Yo ahí, ya te digo, yo he venido a este pleno a empezar una nueva legislatura de una manera más amable. Si no te parece suficiente y si crees que tenemos que seguir en la gresca, como si esto fuese una legislatura que se va a prolongar 8 años, pues así tendrá que ser. Yo pregunto, ¿qué es lo que vamos a votar? ¿Vamos a votar nuestra propuesta o vamos a votar la propuesta que impones tú? Porque vuelvo a decir, una cosa es el sueldo y que estemos de acuerdo o no en la cantidad, y otra cosa muy diferente es que sin hablar conmigo y sin hablar con nadie de mi grupo te arrogues la gracia de decidir el sueldo del concejal de la oposición, que también es un documento oficial, según Eudel, y si jugamos al máximo, se sitúa en el 90% del sueldo del concejal liberado a tiempo completo que cobre el sueldo más bajo. Lo que proponemos nosotros es más bajo que ese sueldo, que ese 90%. Pero da igual. La cuestión es si vamos a votar lo que nosotros proponemos y tendréis el derecho de votar lo que queráis. O si vas a imponer tú, no sé si por venganza, no sé si por castigo, no sé si por demostrar algo, no lo sé, no sé por qué. En el primer pleno de la legislatura, no sé por qué. Ya te digo, yo ayer con María entendí lo contrario, no entendí lo contrario, entendí que ella también estaba en contra de esto. Ya veremos lo que pasa en la votación. Pero la actitud a partir de hoy va a tener mucho que ver, a partir de este punto va a tener mucho que ver con lo que pase ahora. Bueno, primero que no vamos a mezclar puntos, ¿no? Estamos tratando un punto y estás hablando del siguiente punto. Es verdad que mal empezamos, porque has dicho una gran verdad, que no soy comunista y no lo soy, que soy independentista y sí lo soy,
pero que yo he hablado de eso nunca. Y tú tenías que haber empezado eso en tu propia casa, porque en esa legislatura que vosotros estabais gobernando en coalición con nosotros, tú tenías dos personas liberadas, y en ningún momento, como he dicho, y ahí están los documentos, se bajaron €1 del tope máximo. Y tú dices que bajabas a mi despacho y me seguías a mí. Es que parece que estoy viviendo... Yo soy del humo, Guernica al humo. Pero es que parece que estoy en otro país, porque esto es, como dicen los jóvenes ahora, alucina. Tenías que haber empezado en tu propia casa, y las dos señoras que tenías, siendo tu concejal a sueldo, les tenías que haber hecho, vamos a empezar por casa, para abajo lo tuyo y para abajo lo tuyo. Nunca lo hicisteis. Y dices que venías a decirme a mí, es que bueno, mal empezamos, muy mal empezamos no diciendo la verdad. Y luego, hablaremos en el siguiente punto, pero nuestra jarrera era buena, hemos entrado en plan de colaborar, pero ahora hacemos una amenaza, si no haces y cambias eso. No, yo no amenazo a nadie, porque nunca lo he hecho, pero tú sí, qué triste que empieces, que vamos a cambiar, gure jarreri aldatu egingo da. Benetan es triste. El primer día, y me culpas a mí, y encima no dices la verdad. Ya vale, vamos a votar este punto antes. Quiero volver a hablar, ¿puedo volver a hablar? No, luego en el siguiente punto. No, ¿puedo hablar de este punto? Vale. Gracias. De verdad que me duele mucho que me llames mentiroso, De verdad. Vamos, es una conversación que tuvimos en tono de confianza. Sí, pues tú haz el gesto que quieras, pero tuvimos esa conversación. Tú di lo que quieras, porque no es cierto. Pues decir semejante cosa. Te he dicho, empieza por tu casa y mira la documentación que cobraba la gente de tu casa. Yo empezaría primero en casa y después le diría al vecino. Perfecto, José Mari. Yo creo que los que estamos aquí sentados nos conocen suficientemente a los dos para saber quién está inventando algo. Sí, estoy seguro que nos conocen perfectamente y que saben saben perfectamente quién se está inventando algo. Porque más cosas que parece que nos hemos inventado, hemos contado y nos han creído. Bueno, otra cosa te quería decir, de verdad, se acabó la campaña electoral. Quedan 4 años de legislatura. Es el primer pleno, el primer pleno. Yo creo que subir el tono así desde el principio de manera premeditada, porque lo has subido tú introduciendo ese punto, si no te lo parece, yo creo que introducir ese punto es clave. Y bien, pues no nos vas a contestar. He dicho que no es una amenaza. He dicho que nuestra actitud va a cambiar, porque la verdad, y ya voy a empezar a decir cosas, traer a este pleno cosas que se podrían haber aprobado en plenos ordinarios que no hemos tenido porque según tú no había temas en los últimos 4 meses, pues tiene delito. Porque no hemos tenido pleno y eso de Santana se podía haber, lo de la OTA, perdón, se podía haber solucionado en cualquier pleno ordinario, porque ha habido tiempo para ello. Entonces, a pesar de que mi jarrera baiona izan da esan dudanean, beitu, ojalá betetzen dan osoko bilkuretako maiztasuna seku, hori jakin dugu noiz egongo diren, eta noiz ez. Baina, bueno, Holanda, guk Holanda guztiz be, puntu honetan, abstenidu egingo gara, onino konfidantza dugulako, urrengo puntuan, futurologia apur bat eginda, geuk aurkeztuniko proposamena bozkatuko dugulako. Bueno, nik bakarrik puntu honetan amaitzeko bozkatu baina esan, benetan txartoa zigarrela, ze, amen. Karo, dinezu, pribatuen egonitzen zugaz, hori ez da, horrengan inberbetan, hori ez da egize. Eso no es cierto, que hablamos de este tema. Yo nunca he tratado este tema personalmente contigo. Y te vuelvo a repetir, tú tenías en tu casa concejales de tu grupo que cobraban el máximo, nunca lo bajaron y los documentos existentes lo acreditan, que aquí lo que vale son los verdaderos documentos, porque aquí puede decir mentiras cualquiera. A algunos le creerán y a otros no. Yo no estoy dispuesto a mentir, no lo he hecho hasta ahora, y ahora tampoco, y a partir de ahora tampoco. Que quede claro. Y vosotros tenéis la actitud que queréis. Es mejor que fuera buena, como hemos hablado antes, pero si vosotros creéis que cuando no conseguís lo vuestro, como los niños se tiran al suelo y sacan ruido y chillan, lo hacéis. Pero yo no voy a perder la compostura.
Y vamos a gobernar este pueblo como tiene que gobernarse, con seriedad y con respeto hasta a vosotros también, cómo no. Pues que tengo dugu. Proposamen honen aldekoak, kontrakoak, abstentzioak, eta 2009 urterako oposizioko zinegotzaren jardun kargua onartzea eta haren soldata esartzea, hala badaukia. Proposamena da, Iratibide Horreta Madrigal Andreak zinegotzi kargua jardun bakarrean bete desan onartzea. Erabaki honek indar hartuko dau 2009ko ekainaren 28. Bigarren, 25.524,52 eurotako soldata gordina aitortzea urteko 14 alditan ordainduko zaizkionak. Honako soldata eguneratzea Eusko Jaurlaritzako dagozkien karguen soldaten eguneratzearen arabera egingo da. Hirugarren, gizarte segurantzako lurralde diruzaintzari eskatu aipatutako zinegotzi karguaren afiliazioa eta alta. Udalak bere gain hartuko dituelarik enpresaren parteko kuotak ordaintzeko. Erabaki honen berri interesatuari eta diru kontrolatzen dientzari eman, beraien ezagutza eta ondorioetarako eta Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu. Ez dugu zu zer esateko? Ez zuk ez dugu zu zer esateko, azalpenik ez duzu emango? Nik esan do lehen, igez, ekainen hogeta postien, esan zenduela edo plantie zenduela gure proposamena hau da. Esta es nuestra propuesta. Para el equipo de gobierno, alcalde incluido, máximo de 50.000 euros brutos. Y unos meses después, que nosotros nos abstuvimos y os votasteis vosotros y os pusisteis un sueldo similar, según los datos algo mayor, según los datos que me han pasado, que no sé si son exactos, pero andará ahí. Y bueno, pues nosotros hacemos una propuesta. Pues yo hago una propuesta ahí. Yo me voy a abstener. Si vosotros votáis en contra, quedará ahí tirado. Y luego se retomará en adelante. Vosotros ahora con la propuesta que os hace, que es, ¿cuánto es? ¿25.000? ¿Cuánto? Joder, si hecho tú, no te sabes el Espera, no sé la cifra. No, mira, yo prefiero que el secretario diga. Bueno. 25.524,52. 25.524,52. ¿Vosotros qué queréis? ¿El doble de eso o cuánto queréis? ¿Qué es lo que queréis? ¿O qué es lo que pedís? ¿Qué es lo que pedís? Hori, ze eskatzen duzu, Vale. Guk eskatzen dugune da, guk proposatzeko aukera izetia. Guk hori eskatzen dugu. Guk puntu eu, ezoikoa da hau plenoa. Puntu eu poskatu ingo da. Gero, beste pleno bat orako, gure abadobe plantii dizela. Pero solamente quiero recordar una cosa. Que yo estuve de concejal en la oposición años, y alguno más que está por aquí también. Nunca tuvimos sueldo, ni lo solicitamos, ni pensar en sueños. Bueno, que ahora, como ha sido la legislatura anterior, que tiene que ser, pero bueno, pues tiene que ser, que vosotros proponéis para nosotros, como la vez anterior, que están ahí los documentos, bajar no sé cuánto. Bien, pues nosotros hemos hecho, o yo he hecho esa propuesta, que no queréis votar en contra, y me voy a abstener. Votáis en contra y luego hacer una propuesta para el próximo o al pleno o para el siguiente. ¿Por qué? Pues si queréis el doble, pues el doble. Vosotros lo que propongáis. ¿Vos que tengo dugu? Ez, aldo derbain? Bai. Bueno, betu, tentazioa daukat atzera begira egiteko testote ingo. Bueno, boskatuko dugunean gauzasko ikusiko dira. Ikusiko da alde batetik
zegoen jarrera zein dan, talde moduen eta pertsona moduen bebai. Ni pertsonalki igual disgusto bat eroango dut. Gu abstenidu ingo gara. Abstenitzen bagara puntua jeusi egiten da, ezta? Ez da onartzen. Bai. Holan. Eta urrengo ohiko osoko bilkurara ekarriko dugu gure proposamena. No da? Ez, proposatuko dugu puntue. Seguramente honeaz, urrengo osoko bilkuran onartuko da. Zalantza gitxi dekotiz, baina, bueno, igual ez da onartzen. Eta horrela lortuko dugu gure taldie zigortzie hilabete bat liberatu barik. Ez? Horien lehi, kon karakter retroaktiboen lehi? Ez, kargu hartze da, Lei? liberatzen da momentutik, ez? Liberatzen da momentutik. Bai, onartzen da egunetik. Ba, bueno. Imini gehiago eta rekupereko zu hori. Claro. Honik ez dut uste. Hori ez da zigortzi, Ez da, bale, oso ondo. Holanda, gu abstenitu egingo gara. Eta hurrengo bi puntuetan kontra bozkatuko dugu. Aztertuko dugu osoko bilkura hau nuloa deklaratzeko aukera dauen ala ez, deialdia izan momentuan espedientean ez eguazelako dokumentua guak, eta aztertuko dugu bebai, bai ez puntua, hurrengo puntua, eta azkenengo puntua impugnatzeko aukera ona ekartzeko legezko batzorde informatiborik ez dala deitu, ez direlako existitzen. Guk ezin dugu beste jarrera eukin. Guretzako blokeoa bada gobernuaren jarrera, gupe bai blokeatu egingo dugu. Esan dolen, legislatura barri baten gauz, jende barri ze dau. Beste ilusio bateaz etorri zirela, nik pentsatu etorri direla, edo apuntatu zirela, nik ez dut uste gure arteko liskarrak konpontzeko lekue hau da nik. Ez dut uste, eta horregatik eskaini dutzut, eskatu dutzut, elkarregaz esarri bigarela. Ze lau urte holan jarraitzeko nik uste dut adibide iruditxarra ematen dugula, ez nire bakarrik ez, zeure burua ikusten duzunean telebistan, konturatuko zara, esan dako gauze batzuk ez dizela publikoan esan beharrekoak. Nik berresten dut esan duten guztizia egite dala, bai oingo plenoan eta bai osoko bilkura guztizetan, eta enaz atzera joango, ez dugure atzera joan, Jose Mari. Eta holan, boskatuko dugu, bakoitzak kontzientziaz boskatuko dauena. Boskatuko dugu, eta guk aurrengo puntuetan, esan dako dugu. Bueno, ondo dau. Baina nik atzera esango dut, zue badeko zue esan, beste batzuri, daur idatzitxe dau, da dokumento ofiziala da, zebin nahi dozuena, da proposamena, zenbakize die. Eta guk izin dugu, egin hori. Zeostan zuen jarrera da, hombre, amenaza, ez. Hor da planteamentuet da esan, ez kauza doz, da gure dugu, hori bikoiztu edo ez da izen bat. Hori da, ez da, bikoiztu, ez da bikoiztu. Ez, hor dau proposamen bat. Bueno, bikoiztu edo hurbil. Bueno, hurrengo plenoan, engo da, eta listo, esan, nosotros queremos el doble. Vale, correcto. Hacer la propuesta y ya está. Ya está, pues gure baduzu Santanako puntuan aldeko bozka eukitzea eta lesibidade deklarazio horretan aldeko bozka eukitzea hurrengo plenora ekarri. Bueno, proposamen honen aldekoak, kontrakoak, abstentzioak.
2015 2030ko tokiko gobernu batzarreko ebazpena kaltegarri deklaratzeko proposamena onartzea, hala badagoki. Esan behar da, lehenengo eta behin, hau, gai hau, eztabaidatu eta bozkatu ahal izateko, bozkatu egin behar dela, honen gai zerrendan sartzeko berretsi egiten da, berrezpena, ratifikatu egin behar dela, hau inklusioa, batzorde informatibotik ez talako pasatu. Hori egintzen dau, 82. artikuluak, profeko 82. artikuluak. Batzorde informatibotik pasago ez diren gaiak, plenoan sartzen badira, ratifikatu egin behar direla plenoan sartzeko. Orduen, bozketa egin behar da, eta ratifikazioa egin. Orduen, ratifikazio horren aldekoak, kontrakoak, proposamena hauxe da. Alfredo González Urigoitia jauna Gertek S.A.ren izenean aurkezturiko alegazioak gaitzestea, txosten honetan aurkezturiko funtsak oinarri hartuta. Bigarren, urriaren bateko administrazio publikoen administrazio prozedura komunaren 29/2015 legearen 48. artikuluarekin bat etorriz, 2015ko abenduaren 30ko tokiko gobernu batzarreko ebazpena jardueraren interes publikoarekiko kaltegarritasuna aldarrikatzea, ordenamentu juridikoari men egin gabe sedatua izan delako. Eta horren bestez, izaera deuseztagarria izango du. Guzti hori urriaren bateko administrazio publikoen administrazio prozedura komunaren 29/2015 legearen 107. artikuluak sedatutakoaren arabera. Aipaturiko jarduera administratibo deuseztagarria aurkaratzeari ekitea administrazio auzi epaitegiaren aurrean, urriaren bateko administrazio publikoen administrazio prozedura komunaren 29/2015 legearen 107. artikularekin bat etorriz. Alkatetza gaitu akordio hau gauzatzeko beharrezko diren jarduera aina eman ditzak. Akordio hau espedientearen interesatuei jakinaraztea. Hori da proposamena. Kaltegarri edala hartutako erabakia, kaltegarria deklaratzea, aldarrikatzea, eta, esaten da, 2 hilabeteko epean, Gernika-Lumoko udalak auzia errekursoa jarriko dauela, hori gauzatzeko. Hori da labur-labur esaten. Bosketa? Bai, proposamen honen aldekoak, kontrakoak, Aldo darbain? Bale. Berriro jarraituko nire solilokigaz. Kotxen hona gatozela, pentsa dugu, zenbat bider aurreko legislaturan,
egin dugun berba, otaren desajuste, zorra, tonadalakoaren inguruan. Kotxean komenta dugu, baso zer esaten badugu, ez dugu esango zorra. Ez ibiltzeko gero, horren gainien diskutitzen, ia zorra dan, desajuste dan edo tonadalakoan. Eta geure asmoa zan, ia behingoz, gai hau, betiko, aparkatzen dugun. Ze juego eman duzku. Esan da, juego handiz eman duzku aurreko legislaturen zier. Zan ia, behingoz aparkatzen dugu. Pues, en fin. Zorra esan duzu, nik ez dut uste zorra danik. Hori argi dau, da borondate hona dauenien, da geusek irakusten dienien, ikusten da zorra ez dela. Hoi ba. Eta atzera esan duzu zorra. Eta lehen esaten zuen milioa eta berren paseu. Gero gitxi hau, gero lauren, gero iruren. Da indire berrunte laro eta mabost. Ba ez da zorra. Galerak ukin baduz, hori konbenio bat, egon zanien edo konbenio esaten da hori, egon zanien enpresa horregaz, ba dio, galerak 6 urtien horrek isen direla. Bueno, ba, guk esan do bate baino gehiago, geneko udaletzien bi erreitzen duen edo lana prestetan duen enpresa batek galera ukimirrik ez deko zela. Ez da zorra, da reekilibrio ekonomiko eratzen duen. Punto. Hurrengo kultura, pasako gara, Santana Goian kokaturiko etxe bizitetarako zonaren programatu gabeko lurzoru urbanizagarriaren sektorizazio plana formulatu aurretiko baimenaren eskaria. Hau lehen esan doan moduen, batzorde informatibotik ez da pasau, orduen legeak agintzen dau, eztabaidatu alizateko eta bozkatu alizateko puntu bat, horren gai zerrendan sartzeko berrespena egin da. Ratificar la inclusión en el orden del día. La urgencia. La urgencia está. No, la urgencia no. La inclusión. Ratificar, porque no se ha podido pasar por la comisión informativa correspondiente por motivos de urgencia. Pero tiene una urgencia, ¿no? Sí. Porque el mes de julio se acaba, ¿no? Tiene un tope. El 10 de julio o no sé qué día. Bueno, entonces hay que resolver y notificar antes del 10 de julio. Eso es. O sea, que sí tiene urgencia. Vale. Lehen egin dugun moduen bosketa egin dugu. Honen aldekoak, kontrakoak. Alberto, zuke aztertuko zaurret. Bueno, proposamena labur esango zein da. Hartu mikro apurtxo ez da ontzungo. Ez egutu, ez horrela. Bueno, hau gaizeneko zarra da, hemendik pleno honetatik pare bat bider pasau da, ez konkretuki hau, baina bai honen aintzindarizek. Bueno, bosketara dakagun proposamen hau, da Santana Goian sektoreko urbanizazioa edo sektorizazio proposamen bat. Berritianen pasau da plenotik, onartu edo ez onartu sektorizazio hau. Bizitan, hau batez, estimau gendun, ez ala onartzen, ze dokumentazio nahiko zelako egon. Gure teknikarien informien oinarrituta, ez estatu zien, etorri zien, berritian etorri zen eta bizitan desustatu zen. Bigarrenez, rekurso bat aurkeztu zen, promotorien aldetik, eta epailiek gure udalari arrazoi eman utzon, baina atea zabalik itxiban dokumentu hori zuzendute barriro aurkezteko modukoa zalako. Bueno, promotoriek aurkeztu dabe,
eta gure teknikarizek jarraitze ben berdin pentsaten. Ez zeuela dokumentazio nikorik, eta aurkeztu zen dokumentazioa esala, fidagarriz egin. Horretarako, euren opiniotik aparte, kontratatu ziren geotekniko estudio bat, eta baita paisagistiko beste ikerketatxo bat, ezta? Apurbet kokatzeko, berbetan ari garen lur zail hau doa Iturburu kaletik, hor 4 banko zazpitik, San Fidel ikastolaren goiko partera. Hor, proposatu ziren hasikera baten plan orokorrak proposatze bazen 20-ren bat etxe bizitza unifamiliar eta bifamiliar, baina 2006ko legeak harrapoan justo sektorizazio erditik eta derrigortze eman promotorie bai alokairu edo etxe bizitza sozialak eraikitzen eta baita be udaletxeari ekipamentu zona batzuk eta emoten. Orduen, plan hau apurbet hankasgora gelditu zen hasierako plan hau eta 25 etxe bizitza zijoazen lekuen oin altzatu behar diez aprobetxamentu horret diela eta 3-4 bloke pisuenak eta ekipamentureko zona bat eta gero beste olako etxe unifamiliar batzuk. Karo, honek suposatzen dugu, dauen alturatan eta dauen maldakaz, kriston impactu hauko lekela Gernikako herrientzako eta, holan korroboro dabe, bai geoteknia aldetik, ladera inestablea dalako eta bai paisagistiko aldetik, lortu dugu zuen informeak holan korroboro dabe eta, orden gure proposamena autorizazio honeri ezeskoa ematia da. Proposamena da Santana Goian egiteko hirigintza jarduketa programaren arloko sektorizazio plana gauzatzeko eskatu duen aurretiko baimena ez onartzea. Ez onartzea. Horretarako arrazoiak arestian aipatutakoak dira, horiek izan baitira motivazioa gauzatu dutenak. Ekainaren 30ko lurzoruari eta hirigintzari buruzko 2006 legearen 93.4 artikularen arabera. Jarduera administratiboa gauzatzeagatik eta zerbitzu publikoa emateagatik udaleko diruzaintzak bitarten egingo du bidezko balitz. Eta ebazpen honen jakinarazpena Itziar de la Puerta Vallejo Andreari ematea gauzatzen duen ordezkaritzan tiargoen enean eta bidezkoak diren errekursoak zein diren adierazita. Horre erderaz ondo idatzitxe da? Hor gai ordenien? Falta la formulación del plan de sectorización. Plan de sectorización faltada. Gai orden. Bai. Sektorizazio plana formulatzea. Bai, aldatu berritzeko. Hori aldatu. Bosketa orduen proposamen honen aldekoa. Aldo berbait? Bai. Aurreko puntuan ez bezala puntu honetan beti egon gara dos. Hau batez aprobatu da hasikeratik. Baina bainot guk formaldetik ez dugun lez ikusten eta hemen legea betetzeko gauzan ez, formaldetik ez den ez ondo ekarri puntue gure ustez. Gero baton batek erabakiko dago. Gure ustez ez talez behar da moduen ekarri ona eta impugnatzeko aukera eukitzeko kontrako botoa
emon behartan ez, bakarrik kontra boskatu dauenak deuko erabaki baten kontra boskatzeko aukera hori egingo dugu. Eta lehen esan dugu moduen osoko bilkuraren deialdi jebe ez da egin behar da moduen, eta hori idazkari horren jabe da. Martitzen nien 25 ordu batak eta 19 minutuan heldu zen deialdize, eta legearen arabera deialdize botatzen dan momentutik osoko bilkurako partaide guztien eskura egon behar dire espedientean trabatuko diren puntu guztizek. Guk 26-en egin gendun gure lehengo bizita espedientera, eta 8-8 puntu horrek falta ziren, eta egoazen gehienak sinatu barik egoazen, eta proposamen bat espedientean sartzeko proposatzailearen sinadura beharrezkoa da. Guk badekogu momentu horretan sinatu bako proposamen baten kopia, evidentemente proposamen horren kopia bakarrik lortu aldugu espedientetik, eta hori froga da espedientea esalako behar bezala osotu, eta orduan osoko bilkura hau ez da behar bezala deitu, behar den moduen deitu. Adibide bat ipintzearen, oin boskatuko dugun puntu honen dokumentazioa atzo eguena, deialdizien martitzen egin zen, eberdize paseta ja, ordu bat abueltan, amabiterdize paseta, bajatu bien, eta onino beste batzuk falta ziren. Eta, bueno, barikoen gauz osoko bilkura deitu, ondo deitu barik egiten gabiz, esan dute moduen. Guk fallo txiki horrek, onartzeko prest etorri gara, baina kontra boskatuko dugu. Eukiko daben ondorioak honepe, erabaki hemen erabakitzen dana, eta erabakitzeko moduak, ondorioak dekoz, eta eukiko duzu. Bueno, hori idazkarizik esango dugu txartu egin de badau, edo ez, edo epie ondo badau, ordu tegizio ondo badau. Baina zueke, endana kontra, errezien kontra pareu. Hau da errezien kontra pareti, epie bada ustailien 10, eta da erabakibet hartun bidana, da teknikuek ondo esan da, ez da ondo, berak ondo asaldu dugu, Alberto. En kontra, errezien kontra. Errezien kontra. Asalpenak emango dugu, eta... Emango zuz, klaro, asalpenak, beha kontra egin, zueko en kontra. Da beste gaizien, bardin, en kontra. Mi esker. Proposamen honen aldekoak, kontrakoak. Bueno, beste barik.